Euskal Herria, eta ongi etorri txorienera, aste osoa aurretik, 10 errezeta aurretik, asteko 2 errezeta gozo. Gaur bi. Vale. Gaur bi gozo bai, gero astean zehar, agian badakigu, gozoena da, astelenetan bai ero bai gozoekin hasten gara. Eta gero astean zehar ere, bate hon bat ere beti erortzen da. Ni gaurko saio hasi nahi dut, musua handi bat bialtzen asuneri, eta asun da, Juantxu Larruzea nire maisu handia izan zen sukaldariaren emaztea, abenduaren 25an utzi zigun, eta hau izan zen, berak utzitako, opari honena niretzako. Nik honi esker, Juantxuren tutuak famatuak ziren txirrindularien artean, Perico Delgado, Miguel Indurain, Abraham Molano, Julian Gorospe, dena jan dituzte tutu hauek. Eta hauek niri oparitu inzizkidan, eta hauek itzein dugu, limoiz beteriko tutu batzuk, eta gero, inguruan jarriko dugu esne gain pixka bat, erakutziko dizuet txantilli askar bat egiten, sifoia daukasunentzako etxean, eta zer gutxiko jo, txokolate pixka tapaintzeko, baina, postre zoragarri bat, aukera ezberdina daudela, ostorearekin daiteko, baina guk gaur errezeta, antzineko errezeta batera pasatuko gara, frigitutakoa, eta hoxe, osagai pila bat daude, baina erreziten da errezeta da, zuek lasai egon. Hau azteko, bigarren errezeta motza, niria izango da, eta kasu honetan udareak. Edo zuek makatzak deitzen diozu, makatza, bai, makatza. Guk hementxe eta Tolosan, Gipuzkoan udareak deitzen dizkiogu, eta gaur egingo detena izango da, udare batzuk zartagi batian gurina eta azukrearekin, eta ikutxu oso berezi bat izango dela vainilla, kriston zaporea ematen diona, kriston goxuak gelditzen dirana, eta horren onduan egingo dut jogurrezko saltxa azkar bat, erin bat, goxu bat, eta kombinazio 10 izango dana. Entzun duzue, gaur 10 txoriene bat daukagu zuentzako, eta adi hemen doa eta lehen errezeta. Laranja azala zuritu eta olioarekin berotzen jarriko dugu. Irakiten hasten denean, utzi osten. Olioa hotza dagoenean, esnearekin eta irinarekin nahasi eta gero bola trinko bat egingo dugu. Orea arrabolarekin luzatu, tutuetan jarri eta oliotan frigitu ondoren gorde tutuak. Limoi krema egiteko, arrautza gorringoak eta azukrea lapiko batean jarriko ditugu eta arrotu ingo ditugu. Honi, limoi zukuak gehituko diogu eta zu ertainean berotzen jarriko dugu. Gure kremak 80 gradu hartzen dituenean, atera, gurina gehitu eta ostutzen utzi. Txokolatea Maria bainuan urtu, esne gaina azukre hautza eta vainilla hautza sifoian sartu eta gaskarga sartu, eta gero gure tutua limoi kremarekin bete eta zerbitzatu txokolate saltzarekin eta txantillarekin. Orduan, ikusiko dituzolako tutuak, ero batzuk lan kukurutxo itxurakoak, honek ostorearekin egiten direnak asko, baina betiko errezeta tradizionala izan da, egiten zana honek ore frigituak esaten direnak, eta hori izango da azkenean. Ekilore, ero oliba olio suabe bat, 0 laukoa ero horrela, ingo duguna da honi laranja azala gehituko dio, eta zaporea laranjak emango dio, eta gero irina eta esnea botako izkigu, ondo nazi, eta hori ikusiko zu, da ore bat, ez dala itxasten, ez dala irin gehiago gehitu behar, ez duela berrez zer. Hemen Tolosan guk adibidez zigarrilloa ditugu, ez da? Oso antzekoak dira, edo forma antzekoak direnak, kasu honetan usten dut, frigitu egin behar dituzula? Haue frigituta doaz, haue beti frigituta, nik ez dut, suposatzen du labian sartzia ere gongo dela, baina ezke gaina honek deitzen dira ore frigituak. Ore frigituak deitzen dira, eta orduan esan dakoa. Hemen nik beti ezautu dena eta errezeta guztietan da, uste dut, hartakek ero basaukala baita tutu frigitu den errezeta bat, arek ere laranja azalarekin, eta honik gogoratzen naiz asunek egiten zituela gainera hauek, Juantxunean, eta hemen da, irakiten hasten denean ja laranja azala, ja zaporia izango du, bazter batean utziko dugu, eta ero ingo duguna da, esnea eta irina gehituko dizkiogu, eta ikusiko zuen, ore lehun bat ateratzen da, oso erraz luzatzen dena, eta ero tutuetan biltzen jungo gara. Hemen Maria bainuan gero txokolatea, ezer ez dio botako. Txokolatea urtu ingo dut, eta ero hau gainetik botatzeko holan pixkat erabiliko dut. Orduan, ez dio botako, ez esne gainik, ez ura, ez batzuk kafia botaldi gomen, kafe pixkat. Gustatzen ere txokolatea kafiarekin? Txantxarra puntitxo bat edo, ere. Bale. Hau esan da, hau geroko beharko dut, irinarekin, eta esnearekin batera, orduan nien jongo naizena da, limoi krema egiten. Limoi krema egiteko behar ditut 3 arrautza gorringo, limoi zukua 80 gramo, 150 azukre,
eta gero gurina eta gure aman etxeko limoia. Orduan, hauen lapiko batean jarriko ditut arrotzen, pixkat arrotuko ditut, arrautzak gorringoak, azukrearekin, eta gero limoi zukua, eta gero ingo duguna da, temperatura suabe ematen jun, 80 gradu hartu arte, bestela, moztu ingo zen. Ez dauka ez almidoiek, ez dauka harto almidoia, ez irina, ez ezer, orduan, moztu egin alda. Baina, entzun dezu, gramoak esan ditu, eta egia da, gozo gintzen azkenen dana ondo pixatuta jun behar du, ondo neurtuta jun behar du, ze gero guk, kozinatzen dugunean edo gazia kozinatzerako garaian egia da, guai porru bat, oporru eta erdi, azenario bat, bi, horrek hainbeste ez du inporta, ez da, baina gozo gintzen gabiltzanean eta horrela, krema ondo atiatzeko danak ondo neurtuta egon behar du, hau da. Pixua oso garrantzitsua da, eta nik beti esaten dut, gozo gintzen bat zabiltza behintzat, pixu bat bertan izan behar dezu, zen neurrik izan behar due oso ondo. Eta gainera, gero, zertxo bait gaizki neurtu balin badezu, ez balin bada oso ondo atera edo, atzera bueltatzea, normalean, ezinezkoa izaten, hau da, bizkotxo bat astezan egiten. Osagaiak nazten dituzu, dena molde batean botatzen duzu, eta labera sartzen duzu, horrekin ja gero, atzea botatzea ezin da. Ze gaizki balin badezu, ez balin badiozu zerbait bota, ezin da bueltatu. Hori bai, sukaldian adibidez, saltxa bat, pixka likidei gelditu barrean zaigu, aliogu irina bota. Edo gatza pixka bat falta balin bat zaio, gero ondoren gatza bota dezakezu. Zerbait gordina gelditu balin bada, pixka bat, ez dakit. Galdera bat, Maizu? Bai. Maizu, ez, hemen, zebaten esango du, nik hemen 150 dauzkate dut. 150 bota eskero krema batean, ero 160 ez zan nabarituko. Ez hau krema ondo ateako zan. Arrautzak gehiago gutxio botatzea, bai nabarituko zan igual loditzeko. Hori da, badaude osagai batzuk non garrantzitsuagoak dira neurriak beste batzuek, baina adibidez, lebadura edo erabiltzen balen badugu, 10 gramu gehiago edo gutxigo botatzea, noski garrantzia handiagoa du, azukrea botatzeak baino, ez da? 150 gramo azukre botatzea balen badiozu, 150 ordez, zer gertatuko da, pixka bat gozo gutxio izango dula. Baina osagai bakoitzak bai daukala bere garrantzia eta beraien artean, noski batzuk askoz garrantzia handiagoa dute beste batzuetan baino. Eta temperaturatan eta horrela berdina gertatzen da. Adibidez, baldatzen dugunean edo horrela, badaude gauza batzuk, temperatura igual ez dena hain garrantzitsua, adibidez, jarabe bat egin behar balin badugu, irakiten uzten dugu sua azukrearekin eta horrela, eta ez du hainbeste inporta ze temperaturan uzten dugun. Baina badaude batzuk, kasu batzuk, noni adibidez, txokolatia 31 gradutan erabili behar da, eta eske ezin zara atera hor, eta esate balin baiazu, eta 31 gradu ordez, 33 botatzen balin gaizkin. Ze hor da, gehien baina hori temperatura dirdira, ez? Hori da, distira guztia galdu egiten du. Egia da, goxua da, estetika kontua da, ez? Hori da, dena estetika kontua. Dastatzeko garaian ona dago, zapore aldetik hande, goxua dago eta dena, baina distira hori galdu egiten du. Horregatikan, kasu batzuetan temperatura baitala oso garrantzitsua, pixua osagai batzuetan da oso garrantzitsua, eta osagaietan, egia da, arrazoia da, beste batzuk baino garrantzitsuagoak direla. Gozogile krema bati irin gehiago gutxio botatzen modu, lodiagoa, finagoa, eta hor nabarituko zan. Hori da. Bueno, hemen, 3 arrautza gorringo, azukre, 150, eta oin, 80 gramo, zukua, 2 limoi eta piko lan, segun limoiak. Limoi zukua, nahi baduzue laranjara aitea, berdina, laranjaz zuku batekin. Nahi duzuen zukua erabili alduzue, eta horren krema atarako zitzaizuen, Niko batean mangoarekin inuen, mango batzuen euskan nolan pixkat areak honeantza baino, eta likuadoran pasatu nituen hori zuku ura ataratzen duena, eta holako mango krema gozo bat egin genuen. Hau, zutan jarriko du, zu ertainean, eta, termometro bat badaukazu, holako gailu moderno bat, hemen temperatura hartzeko, hemen, txak, sartzen diozu, eta hemen pantailan... Zer modernidade dituzen txorienen... Honek, eta emazki, 7 urte edako bat hor, begunian bazter bat etoponean desan, erabiliko. Eta hemen arbintz, ja dagoeneko irakindiko, larainak eman di olioari bere zaporea, eta oin ingo duguna da hemen, ostutzen utziko dut, zekero eskua sartu behar diot, eta landu egin behar dut,
eta esnea eta irina botako diogu gero. Orduen, hau hemen? Eta kontuz handia ez da, bai olioarekin, bai jarabeekin, ze temperatura altugoa hartzen dute, ura irakiten uzten baino. Oda, ura asko jota 100 gradutara iristen da, baino olioa, jarabea horrelako gauzek 180 gehiago iritsi daiteke, beraz. Oiekin eta azukrearekin eta horrela kontu handiz, erretzea oso errexia da. Ba, 100 gradukin norrezta dutxatzen etxia. Nik hemendik, benetan, badaude batzuk, ni ura oso beruak. Gorri ateratzen direna dutxatik. Hori ezin da ona. Bueno, lehenko eta irekitzen duzu atia eta ematen du Londres. Eta ero alako baten, han silueta bat. Eta kutsilloik ez dauka, pikotia da. Lasei, dana ondo. Ondo, bai. Neire bai, bintzat ura oso berua gustatzen zait, Bai. Ja, erretze puntu hori, eta egiten detena da, ja, justo bukaera hor temperatura pixka bat igo, eta ja erretzen ditenen, orduan ja itzaltzen eta ateatzen naiz. Osea, gaina, gehiago... Pixka bat, bai, osea, gustatzen zain dutxatzea ura berotan, eta ja puntu bukaeran, ematen diot, ba... Ikutu erre hori iaia. Eta hori modan dagoena jenteak egiten duena, hartuta oin urberoarekin dutxau, eta azkenengo 5 segundua urrotzotza. Hori ez da. Ez da zu egiten hori. Nik ere ez du inungo beharrik ere ez du zentzen hortarako. Esaten omen dute ona dela. Ona dela. Bueno, probatuko deun ez baita. Bueno, ero ez. Edo ez da? Nik gaurko ez dut. Hor ondo. Bueno, errezetarekin jarraitzen dugun bitartian, gaur proteinak izango ditugu. Hau da, esnekietan, arrautzean, eta guazen pixka bat gehiago proteinai buruz hitz egitea, ezagutzea, zer diren proteinak, ez da? Gaur modan daude, ez? Dana da pro, dana da, ez dakize pro. Erosten dituzu juten zara eta dana pro. Dana pro. Esnekiak jogur pro. Ez dakize pro. Dana mugikorra be, ez dakize pro. Dana pro. Proteinak zer diren, ez da? Proteinak. Aminoazido izeneko blokez daude eginak, eta badaude esentzialak direnak, eta zesan nahi du honek, gure gorputzak sortu ezin dituzten proteina batzuk direla. Hau da, gure gorputzak ezin ditu sortu, beraz, likagaien bitartez sartu behar ditugu gure gorputzean. Vale, eta horrek izan aldia animali jatorri eta barazki jatorrikoak? Hori da. Eta gaur hemen ditugunetarik gehiengoak izango dira animaliaren. Hau da, esnearen proteina, arrautzarena, eta normalian animalia jatorrizko proteinak aminoazido profil osoagoak dituzten. Landare jatorrikoarek konparatuta baina. Vale. Hor, egia da, egoten dire, ez? Honek batzutan barazki jalei eta ez da gehigarri moduan erortzen dituzten, baina hor egia da, lekaleak eta txitsirioak eta hartzen baituzu, hor proteina, kalitatezko proteina pila daude, ez? Bai, hori da. Baina hemen, Iban, 80 gradu, bueno, ja, 79 jaisten dabe, baina bai, ja, honek badao, orduan, oin gurina gehitzen jungo eta gurin honek ostutzen danean, gorputza emango dio gure krema horren bari. Hori da. Jarritu? Pixka bat. Orduan, bai, krema egiterako garaian gu normalian ere hotza botatzen dugu gurina, gero ja krema beroa dagoenez jungo da urtzen, gurinak emango dio konsistentzia hori eta ondoren ja ozten danen geratuko zaigu krema nahi dugun teksturarekin, ezta? Pentsatzen du badezu oso likido dagoela lasai, gero ozten danen krema guztia loditzen juten da eta nahi dugun teksturarekin geratzen da. Hau, guk hau erabiliko duen krema hau, hori nola da, limon pie erako. Limoi krema ero pastel famatu horren dako, hau behin ostutzen danean, behin olako orea auskor bat jartzen duzu, eta honekin bete, eta listo. Eta gainetikan merenge pixkatxo bat, ezta? Merenge erre bat, eta ja badazkezue, beste postre bat, beraz, errezeta hau egiten balen badezu, eta neurriak ez balen baditzezu, ondo hartu pilo bat balen badaukezue soberan, badakizue, ezta? Beste lemon pie hori egiteko aukera badaukezue, eta gainera oinarria edo pasta pixaz balen badezu egiten, saltzen dituzte ja eginda, eta pausu hori kentzeko aukera izango duzu. Bueno, ikutua, limoi baten azala beti, eta hau ekologiko da, etxekoa da, hala ere nik beti urarekin garbitu egiten ditut, ondo eta gero lehortzea garrantzitsua da, ondo askatzeko bere azal guztiak. Eta erositakoek, mesedez, naiz aspertuko esate, baina ohitu behar gara fruta ondo garbitzen, ze gero hau guk janingo dugu.
Eta txuria aldan gutxien, gaineko geruza horila bakarrik hartuko du, ze bestea mikastu iten du. Bueno, esne gaina erabiltzen ari garela, buratu zait, zuk ezagutzen duzu esan moldea gazteleraz dena, cagando leches. Baina badakit gustatuko zaizula. Azkar ibiltzeko ere. Barekin. Eta badakizu nondik datorren jatorria? Ez. Bueno, jatorriak, ez dago guztiz argi, baina badago ohitura tradizional bat, non esaten duen, lehen esnea banatzen zituztenen atez-ate, korrika joan bar zuten, alde batetik bestera banatzera, ze esnea ondu daiteke, ezta? Ze denborarekin, kanpoan edukita ondu daiteke, beraz azkar joan bar zuten atez-ate banatzen. Eta hortikan dator, esaera, cagando leches, cagando ez du esan nahi, pentsatzen duzuena, baizik eta azkar esaten du. Horregatik dator hortikan, eta gero badago beste iritzi bat ere, non esaten den, beste aukera bat dagoen, esaten dela lehen atez-ate banatzen zenean esnia, astoekin joaten zirela. Eta banatzen zioazen bitartian, esnea erori egiten zen alde batetik bestetik, eta atzetikan ikusten zenun astoa esnea botatzen ari zela bezala. Eta esnea kakaiten jute zela. Eta hortikan etorri lekila. Hemen gastronomiataz gai ikasten dugu. Kulturari buruz. Kulturia general esaten da. Kulturari buruz ere ikasten dugu. Olioa. Esnea neurri berdinean, 100 eta 100. Eta oin, irina beste horren beste. Botako dio hemen, eta egurrezko koiara batekin, katumingain batekin, ondo nasi, eta gure batutua egiteko orea prest. Hori ostutzen utzi behar du limoi krema, gero oskaioan sartuko du, lasei. Hemen kasu honetan, mingainarekin ari gara nahazten, gero badaude beste bizkotxo batzuk non bariska batekin nahazten den, eta egiten dena da pixka bat haizea sartu, eta haizea sartzerakoan gero labian egiten dena da pixka bat puztu. Beraz, segun ze ore lortu nahi duzun, erabiliko duzu tresna bat edo beste. Hor garrantzitsua da, Hemen, hau prest da, ikusi duzu, da gaina koipetxua, eskuak ikusi duzu nola koipetxu geratzen diren, hori jarri behar duena da, hemen, sartai bat, eta frigituta doaz. Esan dizuet, ez dudala froga egin, ziurrenik, hauek labean ere jarritatutu einalko direla. Baina, ni beti izan ditu frigituta, eta gaur frigituta ingo ditut. Orduan, zu ertainan jarriko du, eta ni jungo nahi zuinera kutziko dizuet, nola zabaltzen diren tutuetan. Hartzen dugu, olako bola bat, jarri horrela, eta arrabolarekin, non baitu. Eta ez da bota behar, ez irinik, ez da itxasten, dauken koipe guztiarekin. Esan dizu, daukan neurri berdinean koipea, eta esnea, eta... Zigarrilloak labean egiten direnean aldiz, alderantziz izaten da. Lehenengo labean sartu eta labetikan ateratakoan orduan ematen zaio forma. Kasu honetan ez, kasu honetan alderantziz. Lehenengo gure horia egin, forma eman eta ondoren frigitu. Eta hemen da, holan, labanakin igoko diogu, aldan geruza finena, hemen lodiago zapaltzen badu, errexo egiten da. Horrela moztu, pixkat, eskuekin, itxatzi, ni gustatzen zai gero, tak, horrelako ez irikitzeko, horrelako mosketa batzuk, toke batzuk eman, eta hau frigitu, berotu bitartean, ni jungo naiz, puntuan montatzen. Egia, frigitu, teknika, gozogintzan erabiltzen dela. Ez da oso ohikoa, gehien bat izaten da labea edo lapikoak kremak egiteko eta horrela, baina, frigitu ere beste teknika bat da, erabiltzen dana, adibide txurroak egiteko, kruspetak, buñueloak egiteko, eta, haizu, normalian erabiltzen den teknika bat da. Eta beti esan dugu, koipiakin, beti pixkat, hauek ez dute olio askori. Olioa, desente daukate, txupatu gehiago ez dute txupatuko. Eta beti esaten dugu, txurroak egunero ez ditu, hango armitz. Ez, fosiliak eta zerbait gozua danen eta horrela normalean, ez da egunero jateko, baino,
zerbait ospatu behar balen badezu, edo haizu, zure momentutxo berezi hori izan balen badezu, beharrezkoa dala, gainea garunantzako ere ona da, azukrea oso ona da, bera ez, beti ez dela neurrian hartu behar dan zerbait da, baino, ze ondo sartzen da. Etorri ziren behin lehen konbidatu etortzen zienen xakeko jokalari bat, eta nek esaten zuen, xake txapelketetan eramaten dituztela azukreko eskorrak. Eta azukrea txupatu egiten dutela. Glukosa da azkenean buruko esan zaun muskuloa mugitzeko, eta horrek funtzionatzeko ondo, eta azukrea hartzen dutela, azukrea bera bakarrik. Egia da, bai, eta, karreratan eta horrela hartzen duzunen imaginatzen dut ere, azukrea egon beharko lukela, ezta? Ze glukosa ere egiten da, burura ez da iristen, hor gutxi iristen da hori hanketara, hortik berantza. Bai, eta glukosa hori berantza juten da, hanketara normalean, gorputzak... Ulertuta daukat, lehen da bizi glukosa erretzen dela, eta gero ja gantzak erretzen hasten da kirola egiten dut. Gorputza bai, eta gero gantzak eta gero hori... Ni gertatu zitzen lasterketa batean, 300 piko kilometro, etzazu egin jau, ez da beharrek. Eta hor bai izan nuen, arazoa jateko garaian ez da izan, jarraitu eta altzen da momentu bat, zu zeuri jaten hasten zaela. Hau da, bai, proteina jaten du, eta ez kontuz arriskutsua. Orduan, nik horrik hasi nuena da, lautxak urtsiki. Hoi ez dala ona. Dirurik ezken nuela irabazten, eta, pixkat, orduan, konpetitzen nuen mundu mailan bidaiak ordaitzen zizkaten kanpora joateko eta hori, eta erropa pixkat ematen zigoten, baina soldatarik ezken nuen atatzen da, osarsuna lehenengoa dela, eta, erretiratzen ikasi nuen. Hori, 50 urte behar izan ditu hori ikasteko. Ez, 40ekin ikasi nuen. 40ekin, bueno, 40ekin hori. Vale. Bueno, Arbiz, denbora juten nahi zaigu, itxoin, behitu, inbar duguna da, krema hori ostu inbar zaigu, hauek, ez da beroa dagoen, kusiko. Bai, beroa dago, orduan, jungo gara hemen, sartzen, gero, buelta emango dio, nik gaina etxean olako pintzak erabiltzen ditut. Honekin hartzen diot, buelta ematen diot, eta olako kolore polit bat daukatenean, urre kolorea olaina, marroskaro daudenean atera, ostutzen dienean krema horrekin bete, eta txantillea, gero erakutziko dizuet, zeingo du oso aska. Bueltan gara, eta, hauek metaleskoa direnez temperatura handia hartzen dute, orduan ateratzeko egiten da. Bultza hemendik, atera, eta oso errez ikusten duzu, Bultza, atera, Alexek esan du, koskain eta atera. Ez, horrela ez, mesedez. Eta hemen, mauka batean limoi krema hotza sartu dut, gero honekin betetzen jungo naiz. Txantille egiteko, olako sifoi bat daukasunentzako, esne gainotza. Hor badau kantiditate azukre hautza zer da, begiz, ero... Normalean 110 egiten dugu, hau da, litro bakoitzeko 1 gramo botatzen dugu. Ez dakit torrotzen muz da hon, edo nola pentsatu duzuen, gutxuera bera, ez da? Lehen guztora indut, hola. 50 gramo daude hemen, litro erdi, eta vainilla, hautza botako diogu, tak, ona. Ondo nazi, eta sifoira. Ez dauka beste misterioik. Honek egiten duena da, gero berak arrotzen du. Hori da. Orduan, gu lantaldean, hau daukan, friki badaukagunez, lantaldeko... Erabili ere, erabili egin behar ditugu. Hemen ditugun tresna guztiak edukita gero, Karo, zuk egin duzu inoiz bizkotxoa honekin? Egin dut, bai, eta hori mikroguinean sartu dut, bai. Hori da, kriston inventua, da pasada bat, oizo. Momentu batian egiteko, eta kriston ondo gelditzen da, eta gainera ondoren bizkotxo hori hartu, eta uste baldin badiozu, 30, 40 gradutan egun oso batian egiten dena da lehortu eta arroka modukoak geratzen dira. Bitu, nik hori froga, ez genion denborarik eman hortarako. Ez, ja janintzen dute lehenago. Bai, ez genion eman denborarik gogortzeko, sentitzen. Urrengorako badakizu. Badakizu, azkenean, sifoiak egiten duena da, supermerkatuetan esne gaina erosten dugunean, horrelako pote modukoetan, aizia beak botatzen dunak, azkenean da, sifoia, gasa egiten da, aizia sartzen dio hor barruan, presioa sortzen da, eta zapaltzen diotuen botoiari, gertatzen dena da,
esnegain hori arrotuta ateratzen dela, eta ez daka inongo misteriorik. Guk honi bakai falta zaio orduan, gaza. Gaza saltzen dizkizuete olako bizikleta inflatzeko olako katxarroak. Bai, azkenen, sifoia erosi dezun toki berdinean ere kargak saltzen dira. Beraz, oso erreixa, ikusten dezue, hor ikusiko dezuen nola entzuten dezuen hori da ja barruan dagoela, karga guztia. Bale, ni, Armitz, hauek betetzen noa maukarekin, gero azukre hautza botako dio gainetik, eta listo badaude ja, platerean jartzeko moduan txokolate urtuta daukat, txantilla badaukagu, eta zer ez? Eta ze ondo etortzen den mauka, ez da? Kasu hauetako eta horrela, da poltsa kono moduko bat, eta oso erresa da lantzeko gauzak eta horrela, ez da? Prezisio puntu hori hobeto lortzeko, ze hau, koiara batekin hasiko bagina betetzen eta horrela ezinezko izango litzake, horregatik sortu ziren maukak, eta nola ez, Frantzian sortu zen, 17. mendian, bai? Eta erabiltzen zen, hori, prezisioa nahi zituzten gozogile horiek, igual tarta batzuk apaintzeko, eta gaur egun mauka ezberdin asko daude, adibidez. Paperarekin egindako maukak, hau da, oso masa fina lortu nahi degunak, hau da, guk erabiltzen dugu adibidez, idazteko. Txokolatia, ez? Txokolatia botatzen diozu paperezko mauka fin horretan, mozten dezu eta horrekin idatzi daiteke. Hori da, prezisio puntu maila oso fina lortu nahi dezuenen. Ondoren, plastikozkoak dauzkagu. Hau da, hori da. Erabili daiteke bai kremantzako, bai bizkotxo horiarentzako, ia danantzako, eta erabilera da behin erabiltzeko. Hau da, behin erabilita ondoren bota egiten ditugu. Eta gero badaude hirugarren batzuk direla oialezko mauka batzuk, non gozotegietan eta horrela gehiago erabiltzen da, ze azkenean merkeago ateratzen da, ze asko erabiltzen hori da. Garbitu egin behar direnak, behin erabilita gero ondo garbitu behar dira, eta ia da merkeago ateratzen dela, ze egunero maukak erabiltzen balin badituzu eta asko erabiltzen balin badituzu, plastikozkoak erabiltzen balin badituzu, pentsa, denbora guztian zaude berriak ekartzen, eta gozotegietan eta horrela normalian mauka hauek erabiltzen dira. Ni hau artistikoki jartzen nahi nahi, ze holan altura ematen. Makilarena bat kendu behar dela eta gero, erori gabe bestia eta... Goratzen zara horretaz, honi? Hombre. Zuk hori zautu, zuen. Txokolate pixka bat, gainetik. Nola ez? Txokolatia denoi gustatzen zaigu, deno maitu dugu txokolatia eta limoiarekin ondo doa. Eta ero... Gure platea danateatik dauke, a ber, beti, lehenengo froga, inbarra... Beste toki batian. Kusiko duzu, Nola, momentu batian, esne gain, arrotu egiten katxarron egin. Arrotua dau, baina, fina dau, Puntuan utzi dugu. Eta lagunok, hemen dauzkazue, gure limoit tutuak esne gainarekin da txokolaterekin. Hauze, eskuz... Mesedez. Bai, ez da? Labanerekin lortzen baduzu hau jatea, ez dakit, 10 pustar. Hemen, igual, dana eroriko zaigu. Bueno, nik ez gaina... Batu zen zapore hartzen dira? Limoiarena. Bai. Bitxia, Enuke esango, Ekipon esaten da, ja moztu, urrengo platela. Gu, hau jaten geldituko gehan. Oso goizua dago, oso fina, krema fina, oso kurruskaria gure horea. Amarrekoa. Gu ja bueltan gea, hemen txidazgat osagaiak prest, eta lehen esan bezala. Udareak, zartagian egingo ditut, gurina azukrearekin, eta errezeta goxo-goxoa gelditzen dana. Vainilla ikutua izango duna, vainilla adarra ekarri dut, gero ikusiko duzue nola irikitzen den, eta nola aprobetxatzen den barruko guztia, baino lehen da bizi, begira.
Udareak zuritu, moztu eta gurina eta azukrea duen zartagi bero batean gorritu. Ondoren, udareak atera eta gorde. Zartagi berean saltsa egiteko esnegaina bota eta vainilla gehitu. Azkenik, jogur saltsarako jogurt grekoa. Esnegaina, eztia eta limoi birrindua nahastu. Beraz, ikusi dezue, ez dakit bate misteriorik gure gaurko errezetak eta oso errexe egiten dana. Hemen igual gauza zaila edo konplexua dana izango da ez erretzia udariak, ondo karamelizatuta gelditzea, sua ondo kontrolatua izana, eta listo. Beste guztia momentu batean egingo dugu oso errex. Beraz, nik ja udariak hemen ekarri ditut ja ondo zurituta, garbituta, eta zatituta. Beraz, zingo detena da, gurina gure zartagira bota. Eskera aldia zema gurina erabiltzen ari. Bai, ja, frantsesak bihurtzen ari gara, ezta? Ez dakit, emoten du, bai. Bueno, egia da, gozogintzan behintzat guk asko erabiltzen dugu, Asko erabiltzen dugu, ze, produktu ona, goxua, eta eske dana gurinarekin ondo gelditzen da. Vale, orduan hemen, gurina eta gero azukre bai, karamelatu egin behar dituzu, hori da, eta azukrea kasu honetan ez dut azukre txuria ekarri, baizik eta ekarriet azukre integrala, azukre marroia, bale? Beste zaporetxo bat ematen diolako, eta hola, asko gustatzen zaitelako, nola gelditzen den udarea karamelizauta. Eta fruta nola gustatzen zaizu normalean? Zuritu, gaur udareak, errezeta honetan nik ere zuritu ingo nituen, baina bestela pasara fruta zuritzekoa? Beti, ni dana ondo zurituta. Zagarrak eta dana? Zagarra udaria, marrubia iazi dut esango. Ez, baina jendea ezagutzen dut, dana azalakin jaten duna, hau da, kiwia eta dena azalarekin. Hoi igual ja pasatzea da, baina nik ikusi dut, nire lagun batek, kuadrillako batek behin ikusi nun, eta esaten. Baina txantxetan ingo zuen. Ez, txantxetan, azalakin jaten du kiwia. Bueno, lagunok etzazu egin hori. Halko da jan, bai, seguruenik bai, baina ez da munduko gauzarik atzeginena. Hala ere, zagarrak eta gure etxean bai, egia da, eta eskolan asko ikusten du, eta zuk atxasatzen zenuen, ez? Etxean segun zer ikasten duten umek, gero hori egiten dute, ez? Eta jendea ikusten duzu, ume txikiei beti fruta zurituta. Guk, etxean, fruta beti ondo garbitu, baina beti azalarekin. Azala magizu, vitamina pila bat, zuntz pila bat, egia da hor galduten da. Ongarri pila bat doaz, eta, bueno, banik, ez dakit kentzeana, bai, limoi bat ikentzen dizkio, larainari ere kentzen diot, eta baita batzutan bananari ere kendu iten dizkio. Bata nua ere gure etxean azalgabe jaten dugu, baina. Nirean, baina, esango dut. Oitura azalakin jatea da aldala, igual hobeto izango litzake, baina ni batez da teksturaren gatik. Nei ez zait, tekstura hori, eta esango dizut gehiago, tomateari ere, ez balin badaude denboraldian eta tomatia azala pixka gorria, osea, gorra balin badauke ere, kendu iten dio. Eta zure bikotea bazekien guztia zurekin hasi baina. Bai, bale. Bai, eskerrak, hasieran bazekien bestela. Bai, gozakar dutzi. Kaixo, ni armintzan naiz, eta purea ondo irabiatuta, eta fruta azalik gabe gustatzen zain. Hori da. Eta ja, ez da zidu, bale, oso ondo. Bale, agur. Bueno, esan dako, azala eta horregia da, badaola jendea, arraia bai, eskatzen zuen, ni arrandegira joten naiz, eta bueno, arrandegikoak ezagutzen da, eta badaki, ni beti azalakin da eskatzen duela, baina badago jende bat, beti, baleatza eta nola, azalik gabe, ero ez da izan. Bueno, nik esaten, prezio berdinean, orduan, arroz bat, badago arroz bat, senyorito deitzen zaiona, dala dena garbituta. Da, igual, muskuiluak edo horrela, baina garbituta, gambak edo garbituta. Itxuena deitzen zaio baita. Nola deitzen zaio? Itxuena, arroz dezio, segatik, jaten duzulako, dana garbi. Ez duzu behar labanik ez ezer. Hori da. Bueno, beti hor badao azalea eta ezain honek gustatzen errea gero. Fruta badao jende bat, fruta kosta itezaiola. Eta izaten bada fruta jateko zure modua zurituta, zurituta jantzatzu. Baina fruta sartu egin behar dugu. Eta badao beste jente bat, gordina ero, ezaiola gustatzen, baina labean erreta, zagarrak, udareak, ero egosita, ero gaur egingo du moduan, hemen salteatuta, ero karamelatuta, bueno, beste modu bada, hemen egia da, frutak oin bertan, itxura hobeago dauka, lehen baino, zen nahi zuzatea. Hobetzen ari da pixkanaka, hori. Gure gozogileen lana da, hori, postre goixo bat eta on bat itea. Nutrizio aldetikan baino, jutengia beste aldetik. Atze badakigu, hau ez dara egunero jateko zerbait fruita
bai izan daike, eta da, egunero jateko zerbait, baino bai. gordinik, baino guk egiten duguna guk badakigu ez dala egunero jateko, baizik eta, guk nahi duguna da, fruta bati bere bizia eman, bere xarma hori eman, bere nortasuna edo goxo hori eman, eta badakigu, noizbehinka jateko zerbait dala. Bai. Bueno, nik hemen ez dakit nundik, honekin tiraka, asalatik tiraka, gure gidoilariak hau lotu di suge gorriekin. Suge gorriekin? Suge gorriak, erderaz biborak, Euskal Herrian daukogun suge pozoitzu bakarra da. Guk, nik gure inguruan pila badaude, eta jendiak, gure inguruan dauz suge baltza, siraunak, eta batzuen dako, dana dira suge gorriak. Suge gorria, eta gainera, ezagutzen duen jenteantzako batzuk ni legunean jonitzen da, lehen kontatzen nion bati latale bati ez. Joan da, esan nion, umeekin da, suge gorria ikusi genuen, da, esan nion umei, venga, kontu suge gorria da, eta iskinatik, eta beste tipo bat zetorren da, esan nion, kontu suge gorria. Eta eroan ikusten dut urrutira makillakin jotzen. Ez. Utzi behar da. Utzi, bere funtzioa badauka naturan, eta koska ite maizu suge gorria pozoia badauka, baina ni daki dala pertsona bat hiltzeko beste ez dauka Euskal Herriko hemen dauzkagun suge gorriak. Horrek, min medikura joan behar zara, min ematen du, baina azkenean berak pozoia erabiltzen du, berak jaten dituen harrapak txikiak eta horiek hiltzeko, ez? Baina bestela, ez larritzeko, ez? Metro bateko luzea daukate asko jota, gorriak ez dira, nik, formagatik eta, beti ezagutu izan ditugu gure inguruan, udan errekara eta sartzen dira, gu bainatzen garen tokitan da, gure terrenotan duzkon, gure lurretan dauden erreka txikian, ibiltzen dira, eta uretan oso ondo igeritzen dute, eta uretara juten dira, beroa zaile gehiagi gustatzen, baina, ez direla holan arriskutsuak. Bitu, badago Brasilen, kontatu amezerra izan egiten, da nik bat histori poli bat eta. Nik karamailezatzen nioa ja udariak, eta bitarten hemen ingo detena da, denbora aurre hartzen juteko, nire ja jogurrezko krema. Orduan, jogurra gerreko erara ikusten duzu, koipe desente daukana edo proteina desenterekin, pixka bat ingo dut lehundu esnegainarekin. Orduan, esnegainarekin ondo leunduko dut, gero, ingo diotena izango da, hemen daukaten eztia ere botako diot. Gozagarri bat. Gozoa gelitzeko. Norbaitek azukrea izaten bada, azukrea bat aldi, azukrea hori da. Azukrea edo stevia edo, gozo puntxu hori emateko. Eta azkenekon, amaieran ingo detena da, limoia birrindu gainetikan, eta gure jogur krematxo errex eta azkarrau, ja prest, Orain ingo detena izango da, jarraitu egin beharretonekin, ze ja udarek ja pixkanaka ja badijoaz karamelizatzen. Ingo detena da, hemen daukaten vainilla adarra hau atera barruan dauken krematxo guztia. Bere hasiak, ez? Hori da. Hementxe erditikan irikiko dut, ondo? Gaur egun saltzen dituztelako vainilla estraktuak eta, baina aukera baldin baukazue. Vainilla adar bat erabiltzea. Nik lehen erabili duan, vainilla hautza hori saltzen dute baita, hor daude, kalidadeak. Eta hor da nintzen duzuen arabera, izango da barruko vainilla hautza, eguneko ero izango da, auskalo zer. Baina hor presioak asko markatuko dizuen. Eta hau izaten da, pinporta beltzoiek horre dira, zapore guztia ematen diote. Hemen dago guztia, hemen gehiago daukat, pixkat koipe batekin nahaztuta, baina ingo diotena da, dana ondo arrastratu, dana ondo atera, eta ikusten duzu. Honek ematen dio kriston zaporia, kriston usaina, eta gure udareak izango dute kriston ikutu berezia. Beitu, nik armintz, uarte tropikala imaginatu zazu hor Brasilen, hor Nikolan esan da, juteako gogo ematen dizu, ez? Bueno, Brasilen dago uarte bat izan dela Queimada Grande. Queimada Grande da munduan metro karratuko suge pozointzu gehien dagoen tokia. Eta gainera dira munduko suge pozointzuenak. Hau da, uarte bat debekatuta dagoela, ezin da behin bereziekin jun alda bakarrik. Enitzak joango ez. Metro karratuko suge pozointzu bat dago. Bueno. Eta gainera deitzen da Queimada Grande, Queimada da sua hundia, ze ara, angel ditzen ziren marinelak sua inbar izate zuten sugeak usatzeko. Horte dator bere izena. Eta hau uste dute, oso uarte txikia zanez, suge hauek ez daukate harrapakaririk, orduan, pila bat ugaldu ziren, baina ez zeukaten zer jan. Eta hasi ziren, egiten dituztena, bertan migrazioan juten dien,
hegaztiak horrek izatzen dituzte suge hauek. Orduan behar dute oso pozoi potentea, hegazti horiei koskain da zeituen hiltzeko. Ezin dia berriro egan urtetzen badia, eta uretan erortzen badia, akabo, ez dago. Ez du balio, ja. Ez du balio. Orduen da, uarte bat, ni ez ditu beraz, gute balin batzian ikuste eta arriskuan edo zarela, ez da? Ze sugeak igual, ez dakit. Enitzeko. Eta gaina esan dago, baimen berezia behar dara juteko, edo nork ezin du joan, eta ni suposatzen, zintzileriak eta joango direla, izango dirolako trajen bat, zerbait berezia. Seguro. Erletara eta juten diena moduan, olako zerbait, dana forrauta, koskaiten baizu, ezin dizula zerrein, ez? Baina, ala ere, Aitor eta biok ezkin jongo sekula. Aitor ja holandak. Berak zugeak ez ezin. Nahi horrelako gauza gustatzen zaizkit, baina, a ber, urruti da, telebizateko izteko. Gero gertura, ezea, berezia bezala sentitzen horrelako leku batean, igual bain esaten dut hemen, eta gero, ez dakit, junga bonitzake. Bueno, hemen egin detena da, izan da, nire saltxa, udareak askatu duen bere ur guztia, karamelua, esne gaina bota diot gainetikan, vainilla osoa ere bota diot, eta saltxatxo hau ingo detena da gure udarearen gainetikan bota, eta horrela izango ditzake gure gaurko errezeta. Esne gaina udaria eta jogur krema. Eta gero limoia azalan zein... Hori da, gainetikan botako diot, ikusi dut, gainetikan botako diot. Ingo dut zaporia eta usaina emateko limoiak, eta listo. Hemen ikusten duzu ja hau prest dagoela, ingo detena da, gainetikan bota, udare guztiari. Eta hau da fruta jogurrarekin, nahi dut esan, errezeta osasuntxuen artean, erolako dieta batean, postre moduan sartuko litzaken zerbait da, ez? Nik baietz esango ditut, Olako dieta nik jarretu holan ikusi izan ditut, eta fruta eta jogurra azken buru moduan askotan agertzen da. Bueno, ez dakit, hori, esan ditut, hau da noizbehinka hartzeko, momentuaz disfrutatzeko, gozatzeko, udarearetaz ere bestera edo beste modu batean jateko, eta... Bale. Fruta eta jogurra, ni horrekin gatzen nahi, ni horre balio dira. Fruta eta jogurra. Beraz, ikusten duzu, igual pasako dut konkutxo batera edo horrela jogurra errexago jateko, adibidez, hementxe jarriko dut, hemen zerbitzatuko dut, gure jogurra, eta nahikoa, limoi pixka batekin gainetikan, gure gaurko errezeta prest. Beraz, kasu honetan, bi ditugu, jogurra eta udaria, Ega, limoia gainetikan eta aurkeztera. Gero hau nola, plater batean nola jarriko dugu holan, ero hortan bertatik? Hemen bertatikan jango dugu, ez da? Polit gelitzen dela, goxua, eta horrela ez da galtzen, ez errez. Hementxe nire udareak, jogurrarekin. Dauzkagu udariak eta jogurra. Bat eta bi. Zarrez katalabana. Ondo. Zer falta zaizu igual? Nik pixkatola motako dio nireari. Ondo. Usten badia zu, Nik hola... Nik ere. Bila da. Oso kombinazio ona. Egia udareak ere oso onak zeudela, bate berde, goxuak, onak, eta produktu honekin ondo nahaztuta eta ondo kozinatuta egia da, plater goxo bat egitea oso erraza dela. Eta hori bi errekareko izu gehiago beste bi errezeta eta kontu pila bat. Hori da. Ondo izan. Kasko!